Irati, oraindik ere lidergoan, badakigu Iruñerreko itzulea irabaztera etorri zarela, nahiz eta hor zalantzan jarri, baina bai, irabaztera zatoz, eta gaur egun garrantzitsua zen, etapa erregina zen, eta azkenean edozer baino gehiago postometroak garrantzia zuen gaur. Bai, da, banekin gaur egun gogorra izango zala, atzo baino gehiago batez errekorrido aldetik igoera gehiago zeolako, eta batez nire kontra atake desente hongo zialako, eta hola izan da ez, laia eta bai miratekon aldetikan atake desente hondia. Baina, bueno, uste nahiko ondo defenditu naiz, eta, bueno, gero metan, laugarren sartu naiz Espainiako bigarrena, baina, bueno, bai, lidera mantentzea deula. Biharko, badirudi gako egongo direla alde batetik puestometroa, nahiz eta hor zaldi zurian, segunduak erraz ireki daitezke, eta gero ere laiaren erasoa kontrolatzea. Bai, lehengo urteko meta berdina da ez, nahiko ondo ezautze deu, eta ondo etortze daite meta bat dela, egia da aurretik rekorrion igoera bakarra dakaula, orduan, ikusiko dugu bestiak nola jolasteo ben, eta nola jolasteo ben, eta bukaeran indartxu iristegan berriro garaipena lortzeko. Irati eta sortean biharko. Eskerrik asko.